Gabon guztioi, eta ongi etorri, Xanistebanetan urtero dantzakin izaten dugun hitzordu honta, konpainia eta dantza talde asko ikusi izan dugu holtza gaino hontan esan bezala urtero izaten delako Xanistebanetan dantzarako tarte bat, aurten ere beste bat izango dugu, eta urtengoa gainea berezia. Lehenengo aldiz Oiartzungo bertako talde bat izango delako, nolabait ere gaurko emanaldia antolatu duna. Olarri dantza taldea da. Oiartzunen beti izan da dantzarako joera, dantzari asko atera izan dira Oiartzundik, kalitatea handikoak gainera, batez ere ikastetxetan egindako lanagatik, bai Haurtzaron, baita Elizaldene, baina gero nolabait ere ikastetxetako zikloi bukatu ondoren dantzan jarraitu nahizun horrek Oiartzundik kanpo atera behar izaten zuen horregatik, beti izan da proiektu bat, bertan herrian bertan dantza talde bat sortziana, eta hain zuzen ere aurtengo ikasturtean egi bihurtu da proiektu hoi, eta Olarri dantza taldea da. Gaur izango da estreinekoz, hemen Xanistebanetako holtza hontan, aiko dena, eta gaurko gaina nolabaiteko bidaia bat proposatzen digute. Gipuzkoan hasi, eta Zuberoan bukatuko den bidaia bat. Gipuzkoai dagokionez, ezpata dantza, makil txiki, zinta dantza brokel, uztai txiki eta hormatxulo dantzak eskainiko dizkigute. Gipuzkoatik Bizkaira saltoin eta agintariena, banakoa, launakoa, makil joko nagusia eta txankarrekoa dantzak eskainiko dizkigute, ondoren harin eta fandango bat ere bai. Segidan B Nafarroara, Tellagorri musikoa, lehenengo eta hirugarren kontradantza eta dantza luze dantzak eskaintzeko, eta bukaera esan bezala Zuberoan. Zuberoan barrikada, gabota eta godaletarekin gaurko emanaldiari amaiera emango zaio. Eskerrik asko etortzeagatik, nila isildu eta dantzari paso emango jot, ongi pasa, gozatu eta eskerrik asko berriz.